Herrira plataformako kideen aurkako operazioa salatzeko eta eskubide eta askatasunen defentsan larun batean Bilbon egingo den manifestaziorako deia egin dute gaur Bilbon eragile sozial, sindikal eta politiko ugarik. Bilboko Arriaga plazan egindako agerraldian gogorarazi nahi izan dute, herrirak lan publikoa egin izan duela beti, pluraltasuna izan dutela helburu eta giza eskubideen defentsa izan dutela beti ardatz. Helburu politiko argia duen operazioa dela baiestatu dute eta erabat argudiatu dute. Begibistakoa da bidegabekeria honek helburu politiko bat edo hainbat duela. Lehena, ageri-agerikoa. Euskal preso politikoen eskubideen defentsa kriminalizatzea. Operazio hau une honetan izatea erabaki politiko baten emaitza dela ere gehitu dute. Estrasburgok Parot doktrinaren inguruan epaia eman behar duen une honetan Espainiako gobernuak kriminalizazioaz baliatu dela adierazi dute. Kriminalizazioa medio, Espainiar gobernuak aldez aurretik zuritu nahi du bere jokabidea. Giza eskubideen auzitegi Europarrari kargu hartuko bailioke estatu arrazoiaren aurkako epai bat emanez gero. Ildo beretik, une honetan Alderdi Popularrak iritzi publikoaren aurrean dituen arazoak estaltzeko estrategiare badela gehitu dute. Bi besterik ez aipatzearren, ustelkeria kasuak edota erabakitzeko eskubidearen aldeko errebindikazio nazionalak gori-gori egotea. Inmobilismoa mantentzea da azaldu dutenez operazioen helburu nagusia. Gure herriko esparru zabal batean lan politikoa eragoztea da xedea. Ark irtenbideen aldeko jarrera izanagatik atak antirrepresioan kateatuta geratu dadin, eta bere garapena galarazte aldera. Gertatu denaren inguruan erantzun zabale eta irmoa bultzatzeko beharra nabarmendu dute eta deialdi egin dute larun batean arratsaldeko 5:00 Bilboko kasillatik abiatuko den manifestazioarekin bat egiteko.